Egunon, nere izena Nerea da, eta hemen Luramakeko negutiegietatik agurtzen zaituztegu, gaurko egunean barazki oso ezaguna, baina aldaberean oso ez ezaguna ikusiko dugu. Zein da, apioa. Bueno, hemen ikusten dozuenez, apioa badaukagu landatuta, udazkeneko eta neguko barazkia da, eta bere jatorria bi aldetan kokatzen dugu. Alde batetik Mediterraneo aldean, eta bestetik Ekialde Hurbilean. Eta apiazia familiakoa da. Apioa oso landare gogorra izaten da, oso barazki gogorra, oso ondo jasatzen ditu temperatura baxoak. Normalean, haziak egiten dugunez hemen bebai Luramaken, landatzen dugu udako lehenengo hilabetetan. Gero landatzen da udan, abuztuan edo, eta neguaren zehar bildu dezakegu, bere hostoak. Luramaken landatzen dugune apioa, apio berdea da, ikusten duzuenez zutoina potentea badauka, hosto oso berdeak, oso polito, bigunak, baina gea da normalean apioa supermerkatuetan bakarrik aurkitzen dutugula zutoinak. Guretzat oso importantea da apio berdean hostoak erabiltzea. Ulertu behar dugu barazkietatik edo ia guztietatik dana aprobetsatzen dela. Nutrizioari dagokionez, apio berdea edo apioa oso barazki osasuntsua da. Oso aberatsa da zuntzean, antioxidatzaileetan eta vitamina A, B eta C. Eta apioak mineral zerrenda luzea du. Adibidez, potasioa, magnesioa, kaltzioa, burdina, batez be. Apioa kantitate ur handia badauka, hortaz digestioari laguntzen dio eta baita ere diuretikoa da. Eta lo hartzeko apioa lagungarria izaten da bai. Apioa bi aldetan bananduko dugu. Alde batetik hostoak. Eta bestetik zutoina. Zutoina kruditeak eitzeko super aproposa izango da eta entsaladan jateko bai, baina kontuz ibili bar gara, zaporea oso potentea da. Hortaz nere aholkua da txikitzea eta entsaladan jartzea. Zukuetan, zuku berdeetan jaten badugu apioa ezinbestekoa izango da, edo kaldoak eitzeko egosita. Joseba, apio zazti ederronekin agurtzen zaitugu Luramak ustiapen ekologikoetatik. Bai, hurrengora arte.